Sánchez, ongi etorri. Esker. Zuzenean, edo ia zuzenean, uretatik. Bai, onistut hori zorionekoa. Zelan zegoen, ondo? Bai, baina polita. ona izan da? Nistut gozo egun polita eta hori beti ongi etorria da eta aprobetxatu egin dugu. Egunero sartzen zara uretara, edo saiatzen zara behintzat tarte baten uretara sartzen? Bai, saiatzen naiz, egunero ezinezkoa da, zen batzutan dauzkazu konpromisoak, beste batzutan ezinezkoa da lesionatuta zaudelako, baina ez dut bai, egunero sartzea edo behintzat egunero egiten dudana etxean nagoenean da itsasoa begiratzea, hori bai. Hizketan ari ginen eta esan dizut, orain txapelketa guztiak egoera honekin kolokan dauden honetan, ez? Ez dakigu koronavirusarekin datorren astean bertan den txapelketa bat azkenan egingo dan edo ez dan egingo. Nazio artera orain bidaiatzea ezinezkoa da. Non topatzen duzu motivazioa eguneroko exigentzia horrekin jarraitzeko eta gaur berriro entrenatuko naiz eta hobetzen saiatuko naiz, non topatzen duzu motivazio hori? Egia da, txapelketa gabe pizkat intentsitate hori mantentzea batzutan zaila da, zen zurekiko edo txapelketa bat egiten zarenean gogoak handiagoak dira, ezta? Baina ere bestaldetik nistut guretzako, surflarientzako aukera oso nahi izan da, zen behintzat hilabete batzuk etxean egoteko aukera izan dugu, eta hori ere pizkat aukerak, oportunitate bat moduan nik ikusi dut behintzat, eta beste urte batzuetan aukera izan dudanak entrenatzeko, entrenatzen nabil. Baina egia da, batzuetan txapelketa, adibidez, pasadan hilabetean, Espainiako txapelketara joan ginenean, bueltatzen zara pizkat, berriro sentitzen zarela kirolaria. Baina, nik dut, surflaria garen guztiok pasio handia daukagula surf egiteko, eta orduan beste gauza batzuetaz disfrutatzen eta bidean hobetzen. Ze ematen dizu zuri surfak eta bereziki itsasoak, esan duzu, beti saiatzenaz, behintzat itsasoa begiratzera joaten eta aldanean sartzenaz. Ze ematen dizu itsasoak, porque esan duzu, orain etxean egon gaitezke, baina surflari profesional baten bizimoduak badauzkain idilikoak ez diren beste aurpegi batzuk alde batzuk bai, eta bat da kanpoan denbora asko emotea, bakardadea bai. Ze ematen dizu zuri trukean? Nik dut, itsasoa da, zorionez bidai gehienak itsaso alboan egiten ditugu, eta nik dut, hain etxetik urrun egon arren, bizkat etxea sentitzeko modu bat. Zure ingurua dela esango zenduke, zuretan sentitzen zara ondoen? Bai, nio adibidez pasan urtean ia urte bat eman nuen uretatik kanpo, eta bueltatxerakoan izan nuen sentsazioa, izan zen bitartean egiten nagoen guztia zen uretara bueltatzeko modu bat aurkitzea. Hitz egin dugu, edo hitz egingo dugu hobeto esan da surfaren alderdi ezberdinei buruz. Bai, guztiok mitifikatuta daukagun horretaz, hondartzak, itsasbazterra eta bat eta beste, baina baita alde ilunagoak ere. Baina horretarako nahi dut zure historia hasieratik zein dan entzun eta joango gara errepaso hori egiten. Hasi izan nahiko modu politean, esan nahi dut gurasoekin, furgoneta baten, akanpatu eta bar, zelan hasi zinen? Bai, ni oso txikian nintzenean, nire nebarekin eta gurasoekin lagak hondartzara joten ginen astebururo, eta nire gurasoak ogoinon eskalatu egiten zuten, eta ere kaiakerekin izara joaten ziren, edo kaiak surfe egin. Eta gu, niztut, ume asko moduan, urertzean egoten ginen bodyboard batekin, eta ni arreba txiki on bat moduan nire neba nagusiari kopiatu nahi nion. Eta zutunik jartzen ginen bodyboardean, eta gure gurasoak proposatu zutenea nahi genuen surfa hasi edo guk eskatzen genuen, eta nik dut oso modu polita izan zen hasteko. Ni oso pasadan astean egon nintzen lagan eta oso hori txapen politak ditutan. Orduan, hor sortzen da maitasun moduk hori surfarekiko, eta zuek gitxi gora bera sortu zenuten taldetxo bat, ezta? Surfean egiteko, lagun taldetxo bat. Bai, hasi ginen Gorka Jarritu orain daukola surf eskola Sopelan. Berak momentu hartan ez zeukan eskolarik oraindik, baina gure gurasoek gehitxon bilatu zuten norbait surfarekin zeozer lagundu edo irakatsi al genuena. Eta bai, ez dut oso naturala eta polita izan zen, pila ume, 6-7 ume adin desberdinetakoak eta mutilak, neskak nintz bakarra nintzela. Eta nintz dut oso
modu naturalean hasi ginen, inork ez zeukan konpetitzeko asmorik, zen hori iaia zen existitzen, eta ni oso, ez nez gogoratzen iaia olatuetaz urte horietan, baizik eta kanpoan egiten genituen makiri guztietan. Gehiago giro hori, ezta? Lagun giro hori, ezta? Eta ze momentutan hasten da, hori mantenduko zan, suposatzen dut, baina apur bat hori aldatzen edo? Txapelketetara joaten ginen asteburuetan, eta hori, zen beste modu bat, ondartza joateko talde berdina, gurasoekin, bokatarekin, eta kanpada egin, eta hori. Eta hasi ginen pizkat Frantziara joaten, eta bertan da, niztut, Europa mailan Frantzia zelan pizka bat meka edo nivel maila handia zegoenean. Eta bertan, txapelketetara joaten zinen, eta zu, gainera urte, 8-9 urterekin edo 10 urterekin, ez duzu pentsatzen estrategia da oso zoaz, eta hartzen dituzu latuak, eta ateratzen zara, eta ea segertatu den. Eta horre maitza honak egiten hasi nintzen, eta markak Quicksilver, Billabong, eta hori hasi ziren nire gurasoei hitz egiten, eta proposatzen haien Europako taldeetan sartzeko, eta bidaiak egiteko haiekin, eta beste txapelketa batzuetara joateko. Eta orduan bertan hasi zen niztut ere izan zen surfa egin zuen boom hori garaia, eta hor azten zara pentsatzen, Australiara jo naiteke, no? Dirua ordaindu gabe. Eta hori bumesarenean da, como lo más. Eta niztut hori pizkat, ez nintzen inoiz planteatu, surfista profesionala izan nahi dut. Ni bakarrik ikusten dituen bideoak eta esaten nuen, ni ara joan nahi dut, eta izurdekin surf egin, Maldivetara joan, baina zara niztut hori dela ere presioak entuzi. Ez niztut ez genuela ikusten hori posible. Surfa eta neska eta horretaz bizitzean niztut garai hartan ezela zeo zer, pizkat zoratuta goazinen. Esan dozu, igual posible da Australiara joatea eta ordaindu gabe. Hor badago zure historia bat, nik uste dut ez sinesteko modukoa dana. Zuk egin zenuela, ez dakit gutun bat edo nunbaitera bidali Australiara bidaiatu ahal izateko. Izan zen ni joan lagunkan obsesioa Australiarekin zen, niretzako zen munduko meka, Europako meka behar bada izan zen Euskal Herria eta Frantzia biarritz eta bizkat hori, eta munduko meka niretzako Hawaii izan daiteke, baina ni Australia nuen nire buruan. Eta nire gurasoak esaten zuten, bai. Esan zuen nire aitak esan zian, nahi baldin baduzu, egin proposamen bat udalara, udaletxera. Nongo udaletxera? Getxoko udaletxera. Hau zen bat urterekin? Nituen 13 urte. 13 urterekin. Ze nire aitak, nire egin antxinean, haiek lagunekin proposamen batzuk egin zituzten eskalatzeko eta ez dakitze proiektu egiteko. Eta esan zian, egin dezakezu hori. Eta berak niztut esan zuela, egin baina ez duzu egingo. Eta egin nuen nire lana horren Word, supertxarto idatzita, argazkiekin eta ez dakiz zer. Eta entregatu nuen, eta niztut hain ilusiozi, orain irakurtzen baldin bat da, Australia joan bar naiz, eren bertan nikosek dut pilo bat, eta ez dakiz zer. Eta nire sorpresarako, dirua eman zidaten, eta zen proiektu polita irutu zitzaien, eta ara joan nintzen, 13 urterekin, 14 urte egin nituen bertan. Noiz baiten hitz egin dozu gutun hori jaso zuen personarekin? Gogoratzen naiz, ez dut berriro, gainera oso txikia nintzen, orduan ez dakit norden, ja ez dago, aldatuko zuten. Gustatuko litzaidak jakitea ze pentsatu zuen. Berak hori jaso zuenean, 13 urteko neska baten gutun bat dirua eskatzen Australiara joateko, ez? Baina, lortu zen duen, eta joan zen. Niztut dela umeen inozentzia hori, no? Beraiek, nagusitzen zarenean da, ez dut eskatuko, ez dut esango, ez dut galdetuko, zen esetxe esango. 13 urterekin ez daukazu bildur roiek, ez? Ni joan nahi dut eta eskatuko dut, eta punto. Hori 14 urterekin, hor, esan duzu, oraindik mentalitate hori ez da umearena, presiorik gabe, zure etorkizunean gehiegi pentsatu gabe, eta zer gertatzen da hor, hurrengo urteetan, ez dut esango dena, baina gauza batzuk bapatean hankaz gora jartzeko. Ze gertatu zen? Hasi nintzen bidaiatzen, eta agia da lehen bidaiak Australiara, hurrengo urtean joan nintzen ere nire nebarekin. Eta hori izan zen, niztut oso momentu polita, pizkat mundua ezagutzen da,
Baina gero eta serioago jarri zen dena, gero eta bidai gehiago, eta ez ja nire zure familiarekin edo zure lagunekin, baizik eta Europako ekipo horiekin, ni ez nuen nintxe egiten frantsesa, gero ikasi nuen, baina oso bakarrik sentitzen nintzen, gero ere niztut 18 urterekin hemen badirudi dena zure bizitzako erabaki importantera egin behar duzula, gero ikusten duzu bizitzak ematen dituela buelta pilo bat, eta orduan niztut pizkat ez nuela ulertzen edo ez nekien segaitik egiten nuena. Zen ja disfrutatzen, ja ez nuen asko disfrutatzen, ez? Zen pizka bat, hori, kirola, sartu bar zara horretara, sartu bar zarelako, ez? Eta orduan da zergaitik sartu bar, oza, pizkat ulertzea zergaitik, eta ni uste nuen, hori egiten nuela ez nekielako zehoz besterik egiten. Orduan, utzi nuen pizkat surfatik urrundu nintzen urte bat edo bi, eta jakin nahi nuen egiten nuena zen ni nahi nuelako benetan edo nitaz esperatzen zena zelako. Jo gizien zalantza existentzial moduko bat, ez? Zergaitik nabil hau egiten, ez padaukat garbi hau dela nik nahi dudan, ezta? Bai, eta gainera zergaitik egiten dudan, zen irabazten ditut txapelketak eta hori behar dut bizitzeko, nina zelako ezakin nongo txapelduna, eta horren, ni nintzen pizkat garazi surflaria, eta nina surflaria, baina beste gauza asko. Orduan da niztu pizkat zure identitatea sortzen den momentu horrelako pizkat krisia. Eta gainera hori denbora asko manten duzu kanpoan eta voltatzen zara eta zu lagunak egiten dituzte gauzak zukez, gero unibertsitatera joan nahi baldin manuen, orain unibertsitate onlineekin eta hori asko zerrezagoa da, baina depende zein ikasketak. Bai, presentziala izan behar zan, edo dalako, ez? Ezin zenuen hori orduan zen erabaki bat, esaten zenuen, benetan egin edut hau bizitza oso, ez dakit. Orduan izan zen pizka bat hori, krisis existentzial bat, ez dakit. Eta horri gehitu zitzaion gainera neskak emakumeak oso presente ez zeuden mundu bat zala? Edo horrek horretan ez zuen eraginik izan? Momentu horretan niztu dut ez, bai behar bada, ez niztu dut zela gehiago, ni sentitzen nuela, erabaki hori nire bizitza guztia erabakiko zuela, eta bestaldetik ni da surfat ez nuela disfrutatzen, ez nuen egiten nire lagunekin, ez nien ikusten zentzua zertarako egiten nuen, orduan ulertu nahi nuen, zertarako egiten nuen, zen surfa bakarrik pentsatzen baldin baduzu emaitzetan, niztut ez duela merezi, zen 300 pertsena da txapelketa batera eta bakarrak irabazten du. Ez daukazu asteburu partidu bat galtzen eta bat irabazten. Da, como portzentaia da asko handiagoa. Orduan, horretan bakarrik fijatzen bazara, niztut oso kirol gogorra dela eta pasioa galtzea oso horreza dela. Orduan, ni nahi nuen ere zergaitik egiten nuen eta horren bidez zer gehiago lortu ahal nuen. Eta niztut oso kirol polita dela zen pilago egin aldituzu, baina beste modu batean begiratu behar duzu txapelketara. Galdetzen dizun bestea, noizbait ez dakit entzun edo irakurri dizudalako, matxismo puntu bat daukan mundu bat basela behintzat, ez dakit horren gaur egun, baina basela zen hori nire arazoa adin horretan, hori izan zen behar bada, gazteago nintzenean, behar bada, 10 urterekin, 11, 12, 14, pizkat hori, tipo maritxiko, ez dakiz zer, edo ez zeuden trajeak neskentzako, edo azkenean nire neba joten zen surfatxera, eta nire lagunekin joten nintzen, zen zegoen neska, surf egiten zuten neskarik. Orduan pizkat horretan, bai izan zen pizka bat, zuk jendea edo sozietatea edo, antxinako usteak, horretan bai zela, pizkat arraro sentitzen zinela, eta niztut inork ez duela nahi arraro sentitzen. Niztut orain oso polita dela, pila honeska ikustea ondartzen, eta ez dut uste horregatik arraro sentitzen direla, orduan niztut aurrera egin dugula parte horretan. Baina batzuei tokatu zitzaizuen bide hori apur bat zabaltzea beba, ezta? Bai, eta gero, egon dira ere beste neska batzuk, Urrutia guraldea egiten da ETB-en, eta beste neska batzuk, baina ez dut guztiok, gero eta gehiago, baina ez dut orain pausua oso handia izan dela eta oso arinagoa, asko urte askotan eman dutelako Ana Urrutia eta beste neska batzuk, gero beste eta nire generazioa ere ez zegoen neska askori. Krisi momentu horretan, hainbeste galdera eta hainbeste zalantza dauzkazu momentu horretan, zure bizitzan agertzen da beste gorka bat. Bai. Alegria uste duteko labizena. Nor da eta momentu horretan berak ze aportatzen dizu, ze ematen dizu? Gorka Alegria, lagun baten laguna zen, eta berak
uste zuen niri lagundu al zidala momentu horretan, zen nire kontrako edo nire nemesia eselako, zen pertsona oso ordenatua, oso razionala eta oso gauzak pausuz pausu eta ni momentu hartan nire buru bat zegoen hankaz gora, no? Orduan behar duen zeo zer hori pizka bat ordenatzea eta pausuz pausu joatea eta zentsu hori aurkitzea. Izan ziteken surf egiten edo margotzen, helburua esen surfa. Orduan ni bera ezagutu nuen eta bera holan ez dakit zergaitik ni laguntzea erabaki zuen eta hasi ginen gure esperimentu bat egiten, zen berak izatez irakaslea da eta gero bai formatu inda hori inteligentzia emozionala eta coaching eta hori, baina izan zen berak esaten zidan, berak nire alboan ikasten zuela, eta zela izango magia eta izela berari balio izan ziona eta berak ere rugbiko entrenadorea izan da eta baloncestoko saskibaloiko entrenadorea izan da eta orduan gauzak lantzen joan ginen jausten ziren moduan eta zeo zer ez bazuen funtzionatzen, aldatzen genuen. Baina nola hasten da? Orden hori nondik hasten da? Zein da lehenengo pausa? Esaten dizun lehenengo gauza, garazi, hau? Ni joan nintzen bere bulegora eta berak kontatu pizkat zer gertatzen zaizu edo zergatik etorri zaren ana. Ni kontatu nion nire pelikula de adolescente eta berak esan zidan, nik eman aldizuana disiplina eta rutina. Eta berak esan zuen, ni uste dut zuk orain behar duzuna rutina bat da eta zeo zer holan hartzea eta egunez, eta hori pizka bat daukasun zara eta hori pizkat geizten joango da eta orduan hobetu pentsatu aldi izango duzu. Eta orduan egin genuena izan zen gauza oso simplea, baina niretzako zen zoramena, zen pizka bat, egunero joatea gimnasiora ordu berean eta egunero jatea ordu berean, naiz pizka bat, gero ondo nagoenean hori egin dezaket, pizka bat kaos hori zen ni olakoa naiz eta ere horregatik egin dituan gauzak, baina txarto nagoenean, hori zen nire bizitzan egoen, ziren hori nire buruko zara eta hori gero eta txartoago edo arriskutsuagoa zen. Eta orduan, gauero nik bidaltzen nion mail bat, eta zen nire hurrengo eguneko helburuak, nire hurrengo eguneko ordutegia, eta zein arrisku ikusten nituen helburuak ez betetzeko. Eta orduan hori zen egunero, holan dirudi, baina egunero mail bat, marretan llegatzen zara etxera, eta mail bat bidaltzea, como a la cárcel edo lan. Eta orduan hori pizkanaka, eta gero hori izan zen, hasierako gauza oso simplea zen, jatea ordu berean, eta gimnasioa ordu berean. Eta horren bidean, pizkat lantzen genituen, nire beldurrak eta nire pizkat, psikologo, coach edo lako ariketa pilo bat egin ditugu, orain dela 10 urte ja nabilela berarekin. Eta orain egiten duguna da askoz ambiguagoa eta ere errezagoa edo operatiboagoa. Ni daukat konflikto bat edo bildur bat adibidez, noa mundialera hurren urtean edo pasadan urteko mundiala. Eta egiten dugu zein bildur ditudan, nola gainditu eta horren arabera lantzen ditugu ere beste gauza zen. Bakoitzak dauzka bere puntu flakoak edo lan. Eta niretzat da gauza oso divertigarria zen, niretzat bakarrik surfera eraman dudana baizik eta ez dakit, sponsor batekin daukadan bilera bat ere daukasun bildurrak edo dituzun limite horiek, ere hor landu dituzak. Zure bizimodurako, orokorrean, ezta? Kontua da, pauta txiki horiekin hasi eta pizkanaka hori gero garatzen joan zarete eta horrek emaitzak eman zituen, zu ez bakarrik berriro lehiaketara bueltatu zinelako, baizik eta oso emaitza honekin gainera, Espainiako txapeldun birritan. Eta esan dezagun, oso momentu honean zeundenean, dator bigarren kolpe moduko bat, kasu honetan fisikoa. Osegor alboan, uretan zaudela, ze gertatzen da? Batean, posarren geunden, ni handikrierekin nengoen eta nire aizparekin. Eta egia da urte horretan oso harin bizi izan nintzela. Alde batetik bestera, nire gorputza ez asko entzuten. Eta batean,
olatu bat urtu nuen, eta oso min handia zinditu nuen nire bizkarraren azpiko partean. Baneukan bizkarreko mina orain dela oso 2 urte, orain dela 2 urtetik, baina, bueno, eta oso min handia nabaritu nuen, atera nintzen urrizkinera alizan nuen moduan, eta zutunik jartzerakoan lurrera jauzi nintzen, eta ezin nintzen zutunik mantendu. Orduan, hori bizkat nire bizitza pasatu zen nire burutik, eta momentu orain bizkat gogoratzen dut, eta ez dut bildur hori sentitzen zen banago hemen oinez, baina egia da momentu horretan ez nuela sinisten ni nintzela hor urrizkinan etxanda mugitu. Ez que esan surfa momentu horretan zalantzan zegoena, esan barriro oinez ibiltzea. Claro, azkenean da, hor surfa berdin zaizu, es como, ni nahi dut, aunque sea, ez dakit, ez dakit, eroskira joan, edo supermerkatura joan oinez, ez duzu eskatzen ja ez korrika egin. Eta, gainera, urrezkina zaude, medikoak etortzen direnen arte, ematen duzu hor denbora bat, jendea dauka la cara deskolokada zen begiratzen zaituzte, eta nabaritzen duzu haien aurpegian daukaten bildurraz zeren ikusten zaituzte hor lurrean, eta ez dakite zer esan. Orduan, eta gero ambulantzian Baionara joan ginen, eta han lehenengo egin zuten gauza da prueba medulat ikututa zegoen, eta esetxe esan zidatenean izan zen, nire ja berdin zaitu, ez nuen ez da galdetu surf egingo nuen, edo ez, en momentu hortan zen un regalo, no? Zen ekaindu dizute zeo zer lau ordu bitartean, eta de repente barriro berreskura. Bai, ematen dizute pari bat. Erabaki zenuen errekuperazio prozesu hori grabatzea. Zergaitik eta zertarako balio izan dizu? Beitu, 18 urteko hori krisi hori izan nuenean, ni dauzkat argazki batzuk nire gorputza eta nire burua eta nin zer pentsatzen nuen. Eta gero ondo egon izenean, faltan botatu izan dut pertsona hori ikustea, zen ez dirudite pertsona berdina, no? Orduan zen pizkat ere batzutan txarto zaudenean edo zalantzak dituzunean ikusteko hor egonda gero holan egon zaitezkela ere. Orduan izan zen pizkat orain txarto nagoela hori argi dago, ez berdina zen zirkustantzia eta hori, baina bildurra daukadala, eta grabatu nahi nuen prozesu hori, prozesu pertsonala, eta unpoko nola gizakiak zelako aurpegi ezberdinak dauzkagun. Eta ere bitartean hori grabatu nuen lagun batekin, eta hori ere pizkat surfak ez zidan ematen, lesioak kendu zidan ilusio hori surfan lortzen dudana, edo txapelketetan, edo beste gozetan hor lortzea pizka bat zentsu bat ematea ere egun batzuei. Baina, batez ere zen hori ikusi, eta orain ikusten dudanean irudi horiek da ostras, hori izan oin dela bakarrik 2 urte eta orain behitu nola nagoen. Ez nola nagoen de emaitzak edolan, baizik eta begiak daukaten distira da, eta ez da hainbeste pasatu. Hori izan zen zure hasiera baita dokumentalista bezala, porque orain dela gitxi aurkeztu duzu baita bergüenza, lotxa deitzen dana, itsasoetako eta ozeanetako kutsadurari buruz, eta plastikoi buruz eta horretaz pare bat galdera egin nahi dizkizut. Hasteko, titulo hori da, zure buruari egiten diozun autokritika bat? Bai, zen pizka bat dokumental hori egiteko bultzatu ninduen emozioa edo lotxa hori konbertsazio batean, Pelayo Salinesekin izan nuen konbertsazio batean sentitu nuen lotxa, galdera horiek hor dauden galdera batzuei eraman ninduten, eta hori izan zen dokumentala egiteko bultzatu ninduen emozioa. Lotxa sentitzen zenuelako zuk ez zenuela benetan ezagutzen zure ingurua dana, itsasoa dena eta itsasoak dauzkan arazoak? Bai, ez ezagutzen, ez arduratu, eta orain ez dut ezagutzen, ez naiz biologo marino, eta nire asmoa da hori. Baina behintzat arduratu zara? Baina pizka bat, edo behintzat, niego naiz asko dakiten pertsonekin, eta ez izan dut ez nuen ez da kuriositatea. Orduan, lotxa hori pizka bat, ez duzu guztitaz jakin behar, baina hainbeste ordu pasatzen duzun leku batean, behintzat minimoa ez jakitea, eta ere, sentitu nuen lotxa, baina aldi berean, sinistu nahi nuen ez nekiela ez pertsona txarra garelako edo
hortaz edo nire gauza ez delako, edo nire arazoa ez delako, baizik eta sinistu nahi nuen, dagoela zer gure buruan, defentsa mekanismo batzuk edo lan, hain arazo larria ikusten dugunean, batxutan, niztut askotan, gizakia olakoa da, eta beste alde batera begiratzen duela, baina horrek ere ez gaituela responsabilitatea kentzen. Orduan ulertu nahi nuen nola zergaitik egiten genuen, eta nola hori egiten ustea. Ulertzea zergaitik begiratzen dugun, baina nola egindez manipulatu gure burua, pizkat begiratzen. Eta lortu dozu, beste alde batera ez begiratzea eta zerbait aldatzea behintzat? Bai, egia da ez dela erreza, zeren bizi garen munduan oso arindoa, eta nabaritzen dut adibidez, pizkat nire bizitza abiadura hartzen duen hilabeteetan, hor pizka bat zailagoaz da gelditzea goizean eta kantinplora hartzea, gauza detaile horiek egitea, edo kotxez ez joatea ez dakinora, edo egitea orduan, baina niztut, eta hori gustatu zitzaidan, Imanol Zuberok esan zuena, pentsamendu atentoa dela lehenengo pausua, no? Adibidez, hau erosten badut, jakitea benetan jarriko naizela, hau ez egun bat, zeren da kapritxo zein joan naizen 20 euro balio duela. Orduan niztut, bai aldatu dituela gauza asko, baina batez ere erabakitzen dut danean zeo zer egitea, batzutan erabakitzen dut zeo zer egitea eta txarto dagoela, baina momentu horretan berbada ez dizin dudalako edo ondo egitea txapelketa batera ez joatea dela prezioa, orduan hori zentu dut, eta kontradizio hori ere bertan bergüenzan itxegin dena, saiatzen naiz, beste alde batetik konpentsatzen edo beste alde batetik egin aldu dana, beste gauza batzuk egin alditut eta orduan egiten ditut. Lehen zen, total, ez dut egiten dena ondo, egin dut dena txartu. Amaitzeko garazi, amaitu beharra daukagu. Orain zure bizitzaren ordena daukasun honetan, kontrola erabat zurea den honetan, disfrutatzen ari zaren honetan, norantza doa zure bizitza? Nik dut orain guztiok inork ez dakiela norantza doan gure bizitza, baina bai, hurrengo maiatzean mundiala izango da dena doan moduan joaten baldin bada. Eta bertan olimpiadetarako plaza jokatuko da, eta nire asmoa da momentu horretan aldudan momentu honenean egotea, eta plaza hori behintzat borrokatzea eta euskalo lortzea. Eta bidean, ni beti izaten dut, bidean disfrutatzea oso helburu importantea dela nire bizitzan edo nire karreran edo, eta horretan nabil. Espero bide horretaz gozatzea, azkenengo helburu hori iristea, baina batez ere esan duzuna, dizdira horrekin jarraitzen honetik aurrera ere. Eskerrik asko gara. Mila esker zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.